herri gutxitan duten ohitura bada ere, jarduera hau oso errotuta dago. Bertan, aurrez eraildako ateak soka batetik zintzilikatzen dira. Herriko gazteek animaliei lepoak puskatuta sokatik aska ditzaten. Lekeition, antzarak zintzilik jarrita hasten da leia. Burua ateratzeko jasoaldi gutxien egiten dituztenek irabazten dute. Saran ez da txapelketarik, eta zaldien gainean korrikari direla hartzen dute ahaten lepoa. Lehen lepoak moztea izpiritu txarrak usatzeko errituala zena, ikuskizun soil bilakatu da gaur. Animalien erabilera gizakion interesetara ekarrita, animalien beren interesak ahazten dira. Antzara eta ate jokoetan, bizitzeko interesa urratzen diegu. Haien gorputza, gu dibertitzeko tresna bihurtzen baitugu. Animalien gorpuak, jokoaren objektu soil bilakatu ditugu.